Piztu linterna bat basoan edo baserri bateko ikuiluan eta zuri begira dauden begi dizdiratsuak ikusiko dituzu. Baina taberna zulo batean egin ezazu eta dizdira baino gaupazeroak zuri kesaka izango dituzu. Zergatik gure begiek ez dute dizdirari gauez? Hau, gure arbasoak da. Ikasten gozatzeko sail bat. Gaur, gure lehengusu begia handiekin elkartuko gara. Tarseroak. Dinosauroen garaira hurbiltzen ari gara eta komeni zaigu egoera horretan jartzea. Narrasti erraldoiek ekosistema asko menpean zituztenean evoluzionatu zuten lehen ugaztunek. Animalia txiki iletsuak ziren gure arbasoak. Euren bizimodu naturala gauez aritzea zen. Gaur egun ere ugaztun asko aritzen diren moduan. Gauez ez dago argi gehiegi. Ilargiarena noizbehinka, baina odeituta dagoenean ere argia ondasun eskasa da. Horregatik, ugaztun gehienek tapetum lucidum deitzen den egitura bat dute begiaren atzeko aldean. Argia islatzen duena gaueko ikusmena hobetzeko. Argi iturri batekin zuzenean ematen badiozu, katu, txakur edo hegaztietan ikusten den dizdira hori ematen du. Baina guk ez dugu horrelakorik. Eta orain arte gurekin atzera bidaia egiten ari diren tximino guztiek ere ez dute halakorik. Evoluzioan noizbait gure arbasoek galdu zuten. Eta bizira hon bazuten ez zutelako behar izango zen. Hau da, orain arte ezagutu ditugun bidaide tximino guztien arbasoak egun argitan bizi ziren. Gauez bizi bazara eta tapetun luciduma galtzen baduzu, txupito erronda batek baino gutxiago iraungo duzu. Gaur, tarsero datorkigu gurekin bidaiatzera. Denboran bidaia honetan aurkitu dugun 7. adarra. Orain dela 58 milioi urte inguru bereizi ziren beste tximinoengandik. Gutxi gora bera, orain dela 6 milioi amona. Tarseroak primate txikiak dira, eta arazotsuak sailkapena egiteko garaian. Baina guregandik gertuago daude lemurrengandik baino. Hurrengo atalean ezagutuko ditugu lemurrak. Gure talde erraldoiak eta tarseroek osatzen dugun taldeari aplorrini deitzen diogu, edo sudur simplea. Baina errezagoa dago goratzeko sudur lehorra esaten badugu. Tarseroak hegoekialdeko Asian eta Indonesiako uharte batzuetan bizi dira. Eta ikusteko zailak dira, batez ere gauez direlako aktibo. Gauez ibili ahal izateko beste animalia askok tapetum lucidum hori dute. Argiari bigarren aukera ematen diona. Baina evoluzioak zoriaren bidez funtzionatzen duenez eta galdutako elementu bat zoriz berreskuratzea zaila denez, tarseroen evoluzioak beste bide bat asmatu zuen. Begi erraldoia garatzea. Begi bakoitzak 16 milimetro arte neurtzen du, euren burmuinak bezain beste. Hain handiak dira, ezin dituzela alboetara ondo mugitu. Eta buru osoa mugitu behar dute, ontzek egiten duten bezala. Tarseroak daltonikoak dira. Beno, gure ikuspegitik. Hau ez da raroa, ugaztun gehienek 2 kolore errezeptore baino ez dituzte begietan. Txakurrek edo zezenek ez dute kolore gorria bereizteko zelularik. Gizaki gehienok eta batez ere emakume ia guztiek 3 kolore bereizteko sistema dugu. Urdin morea, berdea eta hori berdea. Uhin luzera gorria islatzen duten gauzek, adibidez marrubi batek, gehiago kitzikatzen dituzte zelula hori berdeak baino. Eta horrela interpretatzen dugu kolore gorria. Tarseroen taldea bereizi eta gero, uneren batean, X kromosoman, sexu kromosometako batean, mutazio bat egon zen. Oso txikia, baina nahikoa argia jasotzen duen proteinan aldaketa bat emateko, eta uhin luzera ere aldatzeko. Horrela mundu berriko tximino ia guztiek egoera bitxi bat dute. Ea lortzen dudan erraz azaltzea. Emeek 2 X kromosoma dituztenez, badira 2 geneak dituzten emeak. Eta guk bezala kolore gorria eta berdea bereiz ditzaketenak. Badira beste eme batzuk 2 gene gorri edo 2 gene berde dituztenak. Eta horiek gure estandarrerako daltonikoak izango dira. Eta zer gertatzen da arrekin? Populazio berdinean egongo dira soilik kolore berde ikusteko gai diren tximinoak eta soilik kolore gorria ikusteko gai diren tximinoak. Egongo dira emeak egoera berberean eta egongo dira kolorea asko hobeto bereitzen dituzten beste eme batzuk. Taldean arituta, fruta guztia biltzeko oso gai izango dira. Bakarka pixka bat zailago izango da. Batez ere, arrentzat. Gure arbasoen evoluzioan, uneren batean gene hori duplikatu zen. Eta 2 kopia gorde ziren X kromosoma bakoitzen. Horrela, mundu zaharreko tximino guztiok, gu barne, 3 kolore errezeptore ditugu. Eta kolore gorria eta berdea ondo bereiz ditzakegu. Ez badugu daltonismoa edo beste begiko gaitzen bat. Gene horiek
X kromosoman daudenez, emeen kasuan oso arraroa da bi X kromosoma akastun jasotzea. Hemen euneko 0,5ek baino ez du daltonismo motaren bat. Arren kasuan, X kromosoma bakarrarekin akatsak izateko aukerak askoz handiagoa da. Euneko 6 inguru, agian gehiago. Tarzeroa batu zaigu bidaia evolutibo honetan, eta bere begi handi horiek aitzaki ederra eman digute gure ikusmenari buruz hitz egiteko. Hurrengo atalean, Madagaskar bizitatuko dugu. Taldera batu behar zaigun azken primate taldea ezagutzeko. Hau gure erbasoak da, eta ikusgelan zaude. Gustatu bazaizu, arpidetu eta eman like. Hurren arte!